Ba, taldean egiten diren bidai horietako batera joan ginen, eta ez genuen elkarri ezagutzen, eta kasualitatez taldean beratzi, neska ginean, da, bera eta ni, bakoitza punta batekoa. Ba. Bai, bai, bidai batean ezagutu ginen, bai. Eta hilabete batek gauza asko bizitzeko ematen du. Gure harremana gauetan egin genuen. Lotara joateko orduan elkarri gauza kontatzen da kuskuseatzen eta holako gauzak. Eta ordutik lagun mila gara. Beste pare bat bidai egin dugu elkarrekin eta primeran funtzionatu dugu. Sekulako abenturak bizi izan ditugu batera. Baina gero ba hori, bizitza komplikatzen doaz, bakoitza bere gauzak ditu, eta aspaldi ez dugula elkarrekin bidaiatzen. Eta liburutegitik hartu nuen azkenengoko liburuan, justo, bidaia batean ezagutzen diren bi lagunen arteko historia kontatzen du. Ba, nola sortu zen berain arteko harremana eta guzti hori, eta ba, berehala lotu nuen gurearekin. Eta bat batean, liburu bat heltzen da etxera, baina nik eskatu gabe. Eta hasieran enekien oso ondo nundik zetorren, baina ba, gero bai. Bere mezu bat zeukan liburuan. Eta berak ere irakurri behar zuela pentsatu nuen. Zurekin oroitu nahi zau irakurtzerakoan. Irakurtzea ere bidai bada, ez da? Baina ea noiz egiten dugun berriz benetako bat. Muxu, asko, asko, Ane.